Izenean ez dute izango horretarako baimena. Lehentasunak garbi dauzkagu, bizitza da handiena. Bueno, gaurko eguna errosketaren aurkako egun bezala izendatu dugu. Zubietan osatu gea jende dexente, hitzaldiak izan ditugu goizian, aurrentzako jolasak ere egondia. Eta bueno, pigmentu dexente dago, ikusten da jendeago goz dagola, eta nahiz eta errosteiko lanak irudikatzeko ekimen hori egin zuten, ba, oraindik jendeago goz dagola, eta nolabait alternatiba badaudenez, eta martxan ditugunez, ba hoiekin behartzaiela, eta hori, mezu hori transmititu nahi genuen. Ez naiz eta obren inaugurazioa egin den, obrak ez dira hasi oraindik, ez dakigu oso ondo ze arazo daukaten, zer gertatzen den, baina bueno, gu jarraituko dugu borrokan, obrak hasi aurretik, obrak hasi ondoren, eta bukatzen eta baldin badira ere, berdin jarraituko dugu borrokan. Eta nik eskatuta nago, ze egunero ikusten den nola ja, somorrorik ez da egoten, ez mendian, ez zelaitan, ez da, eta itsas bazterra ere hilda dago, zeren zain gaude, de natura, bueno, nik sentitzen dut aspalditik, ez dela berdina. Nere semeak ezagutzen duen natura, ez dela, nik ezagutu nuen natura, oain dela 40 urte. Dua nola naiz egongo konprometituta honekin. Ze irutzen zait, astak ere badala, osasunantzako ez dala beharrezkoa, kaltegarria da, horretaz gain dirutza balioko egu, kiston dirutza Gipuzkoar guztiei, ez bakarrik Donostiar eta Gipuzkoar guztiei, eta gainera irutzen zait, beste gizarte mota bat eraiki dezakegula, eta gestio behagoa egin dezakegula, etxean sortzen dugun hondakinekin gutxiago sortu eta hobeto gestionatu. Bizitzarekin egingo diogu aurre, proiektu hiltzaile horri. Horregatik goaz gaur Zubietara, erakusteko batetik proiektu horrek oso puntu ahul bat daukala. Eta proiektu horren punturik ahulena da, herritarrek ez dugula nahi, ez dauka inungo babesik. Eta orain erdira, eh?